Grabatzen ari garen unean gaueko 11:27 minutu igaro diren honetan, Dariok eta Zabalak Gasteizko Hogeta pilotalekuan jokatu duten buruz-buruko txapelketa nagusiko, final laurdenetako ligaiskako A-multzoko lehen jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisi egingo dugu. Zabala zen favorito, baina Dariok pronostikoak hautsi ditu 22 eta 17 irabazi ostean eta honen bestez, ezkaraitarrak lehen puntua erdietsi du. Gogoratuko dugu, Dariok lehengo astean Peñaren aurka jokatu zuela Iruñeko Labrit pilotalekuan eta erraz, 22 eta 11 irabazi zion. Zabala berriz gaur sartu da txapelketan, B-serie txapelketa jokatzen aritu da binaka, baina egia da oker espaldimanago jokatu zuen azken norgehiagokan, hau da Peña eta Albizuren aurka, sekulako partida atera zutela eskuzak eta biek Elordi eta Zabaletaren lekuan, naiz eta azkenean galdu egin zuten. Partida erra izan da, bi pilotariek erakutsi dute sasoi bete-betean daudela eta txapelketak oso puntu onean hartu dituela. Esan dugu lehen, goizeko atariko horretan, bi pilotari hauek manomanista petoak, buruz-buru jokatzeko pilotari peto-petoak direla, eta gaurkoan hori erakutsi dute, batetik sakearekin zenolako mina egin duten, bigarren pilotak adaluzatzeko nolako gaitasuna duten, eta behar bada partida hasieran Dariori geixeago kostatu zaio batez ere tantoa amaitzerako garaian. Alor horretan Javi Zabala askoz ere eraginkorragoa izan da hasieran eta horrek eraman du abantaila apur bat hartzera eta 11 eta 8 ere aurreratzera. Partida hasiera oso estua izan da, baina esan bezala Javi Zabalaren aldeko joeratxoarekin bazegoen, zalantza bat edo Javi Zabalarekin badakigu eskuetatik zenbat sufritzen duen mutil honek, zenbat arazo izan dituen bere profesional ibilbidean zehar, eta iruditzen zait aspek oso zur jokatu duela Javi Zabalarekin, izan ere oker espaldimanago playoffetako norgehiagoka ura jokatu zuenetik ez du norgehiagoka bakar bat gehiago jokatu, eta horrek esan nahi du buruz-burukoa prestatzen aritu dela, batez ere fisikoki zuzen jartzen eta behar den bezala iristeko, baina esan bezala fisikoki eta behar bada frontoian entrenamenduren bat edo beste buruz-buru eginda, baina batez ere enpresak garrantzi handia eman dio aurtengo Javi Zabalaren parte hartzeari buruz-buruko txapelketari dagokionez. Baina Dario ere azeri zaharra da, oso pilotari lehiakorra eta honek ere buelta eman dio, honek ormabikoarekin egin du min handia batez ere efektoekin, baina gero hauek gauza daukate ikeragarria eta da edozein lekutatik defentsan ari direla ere erasora pasatzeko gaitasun handia daukatela. Zenbatetan Dariok ezkerrez lau terditik botez defenditzen jarraitzeko pilota zirudiena, batean erasora pasatzea lortzen du eta hauei pilota aurrean uzten badimadiezu hauek ez dute barkatzen, ikeragarri luzatzen dute, eta bigarren zatian Dario iritsi da aurretik 12 eta 11ko emaitzarekin, baina partidak ez du jarraitu du, Javi Zabala ere jokatzeko zegoen, biek asko jokatu dute partida, ikusgarria jokatu dute, ikusgarria, pilota gutxi galdu dute, aurreko tikitaka horretan ere aritu dira, euren ahala ikeragarria dela erakutsi dute, eta benetan partida oso betea eman dute gaurkoan Dariok eta Zabala. Gero 18 eta 17 aurreratu da Dario eta 17 garren hori izan da Zabalaren azken tantoa. Gerora jada Dario ere asmatzen hasi da, behar bada hasieran asmatu ez duena edo amaitzea kostatzaion hori gerora egin du, eta azkenerako 22 eta 17 irabazi du. Zabala ere esango nuke apur bat larriago iritsi dela bigarren zatia, azken zati horretara fisikoki, eta horrek ere eragina izan du. Hala ere, 22 eta 17 Dario garaie, baina Zabalak sekulako irudia erakutsi du eta inolako zalantzari gabe finalerdietara sailkatzeko hautagaietako bat izan daiteke, eta ikusi da txapelketa honetara nola sartu den, gaur galtzean noski kolpea emango zion, baina etorkizunera begira iruditzen zait Javi Zabalak
gauza asko dituela oraindik ere esateko. Hauxe beraz, Dariok 22, Zabalak 17 Gasteizen.